Naiz irratian, bigarren kafea. Ongi etorri bigarren kafearen kontzertura. Taldekideak aurkeztuko dizkizuet. Zeharkako txirula jotzen eta bigarren ahotsek egiten, Amaia Resende egiluz. Kaixo, kaixo! Eta pianoa jotzen, akordeoia jotzen, harmonika jotzen, gitarra jotzen. Eta aurrean jartzen diozun edozein musika tresnarekin jolasten, Inigo Asensio Lurbide. Hau, bigarren kafea kontzertuan da. Agian azalpenak eman morko genituzke. Tira, Inigo, badakizu azalpena. Gaur musikarien eguna da. Bai? Bai, zorionak. Eskerrik esan. Azaroaren 22an musikarien nazioarteko eguna ospatzen dugu. Musikari, musikazale eta oro har musikaz gozatzen duten pertsona guzti eskainitako ospakizuna. Herrialde askotan urriaren batean ospatzen dute. Izue, balio dezatela bidatoiek musikaren arteari omenaldia egiteko. Zenbat eta ospakizun gehiago, hobeto. Gora, musika! Baina guk azaroaren 22ko ospakizuna helduko diogu. Izan ere, gaurko egunez hil zen Santa Cecilia, musikarien zaindaria. 15. mendeko margolan askotan ikus dezakegu Santa Cecilia arpa edo beste musika tresna batzu jotzen. Horregatik lotzen da bere heriotza musikaren artearekin. Herri askotan Santa Cecilia egun ospatzeko ekintzak antolatzen dira, trikitisa taldeak aleginan ateratzen dira, txistu bande kontzertak eskaintzen dituzte, abes batzak elkartzen dira. Ze egun aproposa aukeratu zuten musikari askok jaiotzeko? Ospakizun bikoitza. Adibidez gaurko egunez jaio zen Fernando Velázquez, bizkaitar musikagile eta orkestra zuzendaria. Zinema eta telebistarako lan egin du, hainbat soinu banda eginez. 2017an jatorrizko musika onenaren Goya saria irabazi zuen Juan Antonio Bayonak zuzendutako A Monster Calls pelikulan egindako lanarengatik. Jo, eske bakizu ez pasatzen zaiten abestionekin, pizza honekin. Iritze zaitela, barkatu, zoragarria, minio triste jartzen dit. Jo, zerbait alaiagoa nahi duzu, asko dauzkagu aukeratzeko, Bai, gainera orkestra zuzendari gisa Euskadiko Orkestra Sinfonikoa, Madrid Erkidegokoa Orkestra, Abesbatza, London Metropolitan Orkestra, Malagako Sinfonikoa, Budapesteko Irrati Sinfonikoa, Irratiko Orkestra Sinfonikoa, Sevillako Errege Orkestra Sinfonikoa, eta Bilboko Orkestra Sinfonikoa ere zuzendu ditu. Wow. Bere zuzendaritzapean sortu zuten bertsio hau adibidez. Entzun, ea honek ez zaituen triste jartzen. Oiukatu zizar galduei, nire negar malkoek ernalde zatela lurra. Nire arimarekin, energia banaiz, gau ilun honen azken arnazketaren azkenengo. Segunduetan nik ere, oiukatu egingo dut, munduak azten banau, luronek askatzen banau, zerbait utzi beharko dut, bentsat euritanten artean. Bide batez baliatuko dugu momentua Aiora Renteriari energia pila bialtzeko eta besarka da eta maitasun piloa. Urtuetara, bada espada banoa, egak azpada enoa, zeruak eskaintzen diran amildegira. Bada espada banoa, egak azpada enoa,
Hola bai. Bueno, venga, jarraitu, jaiotzekin jarraitu. Kontxita Balparda, bizkaitarra abeslaria, sopranoa, gaurko egunez jaio zen. Bilboko kontserbatorian ikasi zuen kantua Aurora Basolo Durangarrarekin, eta ondoren Madrilera eta Milanera joan zen ikasten jarraitzera. 50ko hamarkadan egin zuen debuta Bilboko San Bizente aretoan, 1949an Koruñako Kolon antzokian, Verdiren Rigoletu abestu zuen eta Pucciniren La Bohème Alfredo Krausekin batera, eta horren urtean Verdiren La Traviatako Violeta abestera itzuli zen. Arrakasta handia lortu zuen, baina goiz hartu behar izan zuen erretiroa, gurasoak zaintzera joateko. Zenbat emakumeren historia izango ote da hori. Uau, zea hotxa. Bai, nire uno jarraitu ezagun, ze ustez beste bizkaitar bat aipatu behar dugula. Bai, Amaia Miranda abeslarire gaurko egunez jaio zen, 2016an Maitane Asperekin batera Lola Idolo kafe antzerkia eginez, Katalunian eta Euskal Herrian hainbat emanaldi eman zituzten. 2017an bakarka 4 abesti biltzen dituen Home EP-a plazaratu zuen, eta 2020an Output bat 3 abestiz osatua, eta oen entzungo dugun hau, Bedroom Hikers da, lehen EP hartako abestia. Left behind those memories calling me out. How can I? Eta gaurko egunez, 2015an Oskorrik bere azken kontzertua eskaini zuen. 45 urteren ostean, Arriaga antzokian agur esan zuten, hauxe da despedidia lelopean. Bira txikiak entzuten, Getxo, Baiona, Gasteiz, Iruña, Maule eta Donostiatik pasa ziren Bilbon azkeneko kontzertua eskaini aurretik. Zaleek asko eskartu zuten agur esateko aukera hori, askorentzat ere serki bilakatu baitziren beraien kantak. Asuna, zure gomuta saminagoa, bihotz nere kokutuna, eperra garitzan kanta, eizeko zakura zaunka, teilatu gorriari dario, negarreta odol tanta. Belar gainean bildotza, aizeak lehundu hotza, etxai urratzen zarata itxa, gorrotoaren ostotza. 70ko hamarkadan Bizkaiko hiriburuan sortutako folk musika taldeak ibilbide oparoa egin zuen. Ez Kamairu taldearen arrakastaren erdian egin zuen lehenengo agerraldia Oskorrik 1971an estrainako diskoa 1975an kaleratu bazuen ere. Gutxi gora bera, 3000 kontzertu baino gehiago eskaini zituzten eta ia 500 kanta sortu. Ez da gutxi. Bai, agur Euskal Herriari, agur guziei, adio Katalina eta besteok, aio. Urtebete beranduago, agur biraren disko argitaratu zuten. Kontzertuaren audio, bideo, ala nola aspaldiko grabaketa inedito eta bitxikeriz osatutako beste CD batekin. Eta Berritxarrak taldeak duela 2 urte esan zuen agur, Nafarroako hiriburuan izan zen ikusi arte Tour 2019aren biraren azken geltokia. Tira, gaurko eta biharko egunez izan zen. Izan ere Berritxarrak taldearen etenaldi mugagabearen aurreko azken kontzertuak azaroaren 22 eta 23an eskaini baitzituen Nafarroa arenan. Gorka Urbizurengan joan den 25 urteko ibilbide oparo eta etengabeak eragindako ikadura emozional eta fisikoak izan ziren gelditzeko erabakia. Baina bere bizitzako taldeak ezartzen dizkion mugetatikat sortzen jarraitzeko gogoak ere. Amaia agur bira horretan izan zen. Venga, eskatu abesti bat, Amaia. Ezin dut bat aukeratu. Venga, nik aukeratuko dut. Baguk. Vale.
genuen aurretik. Baina, bueno, guk ez dizugu agur esango, saioa hasi besterik ez da egin. Gaur, Idoia Sánchez García dator gurera, edo hobeto esan daia iritsi da, sexualitatea zaritzera, eta gure eskubideak aztertuko ditugu. Eta Uxua Paula Zaidazlea elkarrizketatuko dugu bihurguneko nasa liburua argitaratu berri duta. Aizue, atzo telebistaren mundu eguna izan zen. Ea Idoia Davila uzkunek zer kontatzen dugun. Pelikulak ikusteko guraldia proposa izan genuen atzo, bintzat. Eta Bilbora joango gara, Bilbao te isa fest jaialdiari buruz aritzeko. Ba, azadia kontzertua, ez da? Mikrofonak prest, argiak piztuta. Ongi etorri! Azaroak 22 ditu, eta... Ostelena da! Ongi etorri guztioi, bigarren kafera! Zuekin, jaun Andreok, ikusi ezin dezakezuen arren, oinak eskaiolatuta ekarri dituen emakumea eta ala eta guztiz ere oinez eta poxi dator, baina eskaiola berrokal. Zuekin, Amaia Resende, Giloz, arratsaldeon! Baina lasai, kolore kontua da guztia, txuriz dakartza oinak Amaia Resende Egiluzek eta The Pink Panther iritsi da gurera ere, ze arroxez, jantzita gozo dator, goiuri ezeiza arandia, ze goxoa den, ze ukigarria den, Idoia Sánchez, ikutu alduzu jertsi hori? Altxa maitik oraintxe, ikutzeko hau, eta hori ere sexualitatea da, ondo ikutzea, elkarri? Goiuri ezeiza arandi, arratsaldeon! Arratsaldeon, beldurtuta nago! Izketan ari zaizuena, Oinigo Asin Lurride, jakingo zenutenez, guiruroz gain, Idoia Sánchez segituan izango dugu gurekin. Gaur arratsaldeak 4 eta 13 ditu, bigarren kafeak 285 zezenbaki polita, eta azaroak 22 ongitorri denoi. Berriz ere, bigarren kafera. How can one become so bounded by choices that somebody else makes? How can we both become a version of a person we don't even like? Entzule batek esan du oso ondo, asizarete dagoeneko zuen saioko dantza ikasten ondo. Jode, 285 programa eta gero. By putting ideas in our heads that corrupt our hearts somehow. Amaia Resende Giluz, Bai? entzulegoa lasaitu behar dugu. Ba, ezakit. Ez duzu txonkatiei gautxi. Ez. Tibia eta peronea ondo. Primeran. Femurra ere bai. Ezino, Belauna? Increíble. Lotailu gurutzatua? Zer dale? Joder, ba, el cruzau esatean, oi. Oiek... Eskual oien ibilizareten jendeak beti aukezu, belaunean nola zean bat, Bai, baina oso ondo nago. Bai. Bai, ikusten nahi zatenek begiratu orain pantailara. A ber, honek azalpen badauka. Amaia Resende Giluz etorri da, ez dakit nola deitu, hori zer da, polipiel leitze zaio horri? Gauza txuri horri? Ez dakigu. Bai, ba, oso txuri brillia dan, Bota txuriak. bota txuri batzukin. Eta horreko astean menka txondea hontzan, ba, uste dut horrek dagoeneko sare sozialetan baduela bere traola. Bai. Bota txuriak dia eskaiola berrokal. Zepar malefiko egin duen. Berriro parroigo juri? Ez que nik uste juntatu zaizula, parra pixkatola gaiztoa eta katarroaren... Ai, ezin dut. Baina, Maia, zuri gustatzen baldin bazaizkizu aurrera. Ez, barkatu, zuri gustatzen zaizkizu, gurire bai. Oh,
Ez, zuri gustatzen bali bazaizkizu, jantzi, baina guri zaizki gustatzen. Nahi bai. Eskerrik asko ini. Gero deno firmatuko ditugu. Barkatuen nire buruari graziasko egin diot. Bai. Barkatu, baina belera rotuladoriekin, arbel txurikoekin, egin dezakegu denok sinatu, eta gero borratu daiteke. Cause I need some substance in my life, something real, something that feels true. Inda zure maite dut Goiuri. Ostiralean, entzuten ari garen emakume honek, Adelek diskoa kaleratu zuen. Eta, bueno, ni bezala jende asko prestatu zen, venga, diskoa entzungo dugu, guazen negar egitera. Guazen, negar egiteko unea da. Eta bapatean, hasten zara diskoa entzuten, eta, ui, lehenengo abesti hau ez da negar egiteko, ui, bigarren hau ez da negar egiteko, ui, hirugarren honek badauka zerbait baina, eta gero badago hor ez da, evoluzio bat, eta badaude noski negar egiteko abestiak. Eta orduan ikusi nuen, Adelek, erabaki oso garrantzitsu bat hartu zuela. Zuek Spotifyen, musika entzuteko plataforma horretan, zuk disko bat entzun nahi balin baduzu, Spotifyek diskortako abestiak ausaz ordenatzen ditu. Eta beraz ez da lehenengo kanta entzuten, gero bigarrena, baizik eta Spotifyek erabakitzen du. Baino, Adelek esan zion Spotify jaunari, edo Spotify Andreari. Ei, Miss edo Mr. Spotify, nik nire diskoa zut jarriko Spotifyen, ez balin badezu, hau ezarpen hau aldatzen. Zen nire diskoa, nik egin dut lehenengo abestitik, orden bat jarraituta azkenera arte entzuteko. Wow. Eta Mr. edo Miss Spotifyek esan dio, arrazoi duzu, Adel. Eta orduan, aukera hori kendu dute. Eta orain, diskoa entzun nahi balin baduzu, 30, 30 izeneko diskoa, entzun behar duzu. Lehenengo abestia, gero bigarrena, gero hirugarrena, eta horrela bidaiatuko duzu Adelen dibortzioaren historian zehar. Wow. Beraz, maite ditut beraien influentzia eta boterea gauza interesgarriak egiteko erabiltzen dituzten sortzaileak, eta maite dut Adelen musika, eta maite dut abesti hau, ze I drink wine izena du, hau da, ardoa edaten dut, eta nik ardo asko edan dut, ez seguro honetan. Esaten du, esango nuke urtzen kantua dela ez, ardo goxo honek ez duzuk adina bero ematen. Zuk ardo edan duzu, baino beroa ez dizute eman, ze katarro latzarekin etorri zara, Baina ez da ardo da, patxar garesti honek ez, letra. Ezakit. Espaldiko kantua dira. Gaztegiak zarete, bai. Honi zaharregia. The only regret I have. Egunen baten norbaitek, musikariren batek eman borko lioke ahotsa, musikarion desamodio historioak pairatzen dituzten pertsonoiei guztioi. Txoin, nola? Musikariok abesten dugu. Bai. Ia da, irabazdeek kontatzen dutela historioa eta galtzaileok abeste egiten dugu, dio Iker Lauroak, ez? Musikariok abesten dugu. Eta askotan desamodio hori abesten diogu. Eta kantoiek badute, bestaldean norbait. Bai. Adelen diskonek beste norbait baduen bezala. Bai. Baina jende horrek ez du inoiz kontatzen ze espero duen, ze pentsatzen duen amodio austura egitea. Eta akaso Adelen zatian, Adelen aldea da interesgarriago, baina batutan, ez dakit, nik neuk ere abestu dut, desamodioari buruz, da pentsatzen dut, desamodioaren bestaldean dagoenak esan nahiko lukela zerbait. Hori buruz. Pinpinela? Ez noiz behit hartzea, bida. Iker Lauroba, aspertu da, oraintxe, urtaroen diskoak egiten, nahiko nekatu da, kriston lan egin du, hartuko ditut. Euskal musikarien desamodio kantuen bestaldean duten pertsona horiek, kontatu zuek nola izan diren austura hauek, ze sentitu duzuen, eta horrekin diskoak egingo ditut. Hori musika urbano, reggaeton, trap munduan, ematen da desente, imaginatu. Erantzunak, egiten da. Tusa, nola da? Ez dakit nola, zeitzen jartzen diote erantzuna. Eta da, esaten du, etza nola izan, zu izan zinen hau intzuna. Bertxotan bezala. Hori Marc Anthony egiten dure, bai ez?
Ai, ez naiz guatzen, niman un txiste baino. Ez naiz guatzen letraz. Gaizki! Ai. Inigo. Ai. Utzi gaituzu. Mingainan ez dia dugula. Zondo. Bueno, guatzen baina Zara, bibir. Hoi nahi zenuen. Zina, bibir. Para bailar. Voy a reír. Voy a bailar. Vivir, la. Eskerrak Santa Cecilia eguna den. Ez jarri musika guk abestuko dugu. Zondo izate baina ez da hori, eta barkatu entzule bai, naiz irratian zarete, Euskal Errepublika Sozialista baten gatik amestu dugu inoiz, baina bai, horrelako. Duela gutxi lagun batek esan zidan paraundan, 5. tragoarekin, ideologia batek 3 kontrasan ezpaditu ez dela, ideologia dogma dela. Egia da. Autokonplazientzia nun erosten duzu eta kontzientzia garbitzea, baina Amazonen. Eta hortxe bizi gara bakoitz gure kontrasanekin, Goiuri gauzat esango izut, Adelen disko honek badu Adelek nahi zuenetik zerbait, baino aukera ezakezu zuzenean ze kantura. Joan, guk 7. entzun dugu, eta orain My Little Love jartzen dugu, eta 3. entzuten dugu. Bai, hori bai. Baina zuk aukeratu duzu, ez plataformak. Ja. Algoritmoak beharrean Google. Ina zure maite duta? Ez daukat maite dutik. Egiluz, ya estamos. Daukat maiteko nuke bat. Ui? Maiteko nuke, gazte izateagatik eta gazte eta emakume izateagatik pertsona askok, batez ere gizonezko helduek, kondescendentziaz hitz egitea di utziko balio. Indet kristuan lehoa. Baina, bueno, maiteko nuke horrela ez izatea. Behaiek ez hitz egitea neri gazte bezala, eta batez ere gazte eta emakume bezala, mespretxu edo kondescendentzia zakit. Gutxietxi egiten zaituzte. Baina ez dakit nola esan. Ulertu diazute. Geroz eta gehiago identifikatzen dut jarrera hori pertsonengan, eta geroz eta gehiago konturatzen naiz, geroz eta oso ohikoa dela, ez dela oso gutxitan gertatzen den gauza bat, eta batzutan gehiago disimulatzen dute, eta beste batzutan oso agerikoa da. Eta aizue, gazteek eta gazte emakumeek daukagu zer esan, eta zuek zer entzun, beraz, mesedez, hasi errespetatzen besteak. Saiatu nahi izan maia kondescendentzia hitzarentzat itzulpen bat aurkitzen, baina Eluiar eta biok ez dugu elkar ulertu. Ara? Etorkortasun. Etorkortasun, benetan, hori nik ere topatu dut. Etorkortasun ez da... Zea, esgintzia indit pixkat burun. Behar dezu eskaiola berrokal bat. Nik maite dut ez bat nekarren, ze, pozik nabil azken aldian Jaurlaritzako hainbat kontuekin eta COVID-a dela, eta ez dela, baina pentsatu dut, maite dut ez dela oso goza politia. Eta, gaur saioa amaitzeko jarriko dute abesti bat, gaur goizean helarazi didatena eta asko gustatu zaidana, eta maitatzea nahiago izena du. Beraz, entzule, gera zaitez gurekin, 6ak arte, eta entzungo duzu abestia. Baina maitatzea nahiago, eta maite ditut pagadiak, eta maite ditut pagoak. Eta maitatzea nahiago horekin? Maite dut ez beharrean, erabaki dudala, nahiago dudala maitatu eta maite dudan esan. Vale. Basta esan maituta, maia, ainon lotutako maite dut batek hartzeko, en fin. Astelena? Astelena. Idoia Sánchez García, arratsaldeon. Arratsaldeon. Ondo? Arratsaldeon da noi. Guztioi. Honek ekol behartu burungu bezala, Egun baten saiatuko nazitzen saio dana holan. Benetan. Nola? Zuen moduan berbaina. Zuen modun. Ez que, gaina oso graziosu pentsuta bat, hori aurreko, oindala pare bat aste hau ingauen gero, Lier musika taldiai pasagoako nantzeko zeo zer, uste dute
esan biharrean Gipuzkoarrak zielan, Bizkaitxar moduen izendatu zituzten berasakortan usan, eta gero eurak errauza bien bideo bat Bizkaitxarrez berba inguran, eta oso grazioso apetzu baten, eta asko gorara zituzten, hemen bizi izan gauena, aurreko baten. Liertarrak, asteazken hontan datoz. Bai, asteazken. Inigo Etxarri eta Ali Bernano etoreko zaizkigu, euren disko berria aurkeztera, hemen idako gainera, disko edarra gero kanturen batea jartzen dugun, baina benetan disko polita. Eta utxa zen helmuga, kintsugiaren inguruan eta aurrea utxez piezak, hautsitako piezak jostearen eta konpontzearen inguruan hitz egiten du horrela orokorrean diskoak eta benetan lan ederra egin dutela. Baina... Barkatu, entzule bat herrieta egiten ari zaigu. Bere maite duta bidali digu eta ez dugu esan. Sai, baina idoiak ere baini bere ez du esan. Bueno, eskari zaizkigu herrieta egiten. Bueno, bale, barkatu, nire maite duta da, dio gorkeak larun baten arbizun ekitaldi bat eukinun, itzultzen ari naiz ez? Ekintzai askokin eta hori polita da. Ai, eta begira ze polita, Amaia, nik zurekin dantza egingo nuke. Ze ondo, eskerrik asko. Barkatu, eski irakurri, eta justo gurengo mezu hori zela. Nik uste dut gorka dela, gure herri santu hontan, ekitaldi gehienetara joaten den pertsona. Bai, ostra, hau etxean ez da egatuko ez, Ez. Zurekin dantzatu nahi nuke. Gorka orain barkatzen diguzu? Guk ere zurekin dantza egin nahi dugu, baina zuk Amaiarekin bakarrik dantza egin nahi duzunez, bazko konpondu. Zemidioso. Bai, pixke bai. Idoia, zein azure maite duta? Aste hontarako, bidian okurru jaten maite dutat da, konstientena zela maite dutela, aurpegixen irribarre bat jantzitza daukugula esaten dien agurrak. Eta, horrek aporra daukun loturia, asteburu hontan familia junta garelako nire amaman errautzak botatzera, eta nire sensazio, daukotzu tristura punto bat, baina egisa esanez, bere jaioterrira fangitzen, eta bertan bere irudisa eta aurrean gaukela, agurre esan gutzen, eta momentuen urtete jatena lasai egotia esan, eta hori gauza politxak eta irribarre batekin gogoratzea. Orduan, pentsa baten oso politxa zala ez, konstiente izatea dolu horrek edo eskon fase danak pasetako gai garela, eta hori maite dut. Beldurrik gabe. Beste inork maite dut ibaduka? Ez. Ez da, entzuleak lasai, denak ondo, arratsaleko 7:08 minutu, naiz irretiaren sintonian, bigarren kafean, gaur azarako 22 dituela esan dizuegu, horixe, segituan hitz egin behar dugu, Idoia Sánchezekin, sexu eta ugalketa osasunari buruz, hauen inguruko eskubidari buruz, eta une hori, iritsi da. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Segunduak lauterrietarako gaur inoizko sarrerarik eta maite dut arterik luzena egin dugu. Eta orain gauzak korrika eta presaka ez, lasai, denbora badaukagu Idoia. Baina aipatu bezala, sexu eta ugalketa osasunari buruz, honen inguruko eskubidei buruz, horren inguruan hitz egin behar diguzu. Zuk esango duzu nondik eta noruntz? Bai, holaxe da. Pentseta jaten apurtxo aldoturia, basaukola egin baten, oinala bi aste komentau gauen zela bai, zehaztu gauen ez, eskuntza sexualan nundik norakuak, eta horregatik interesgarrixoa pentseta jaten, zela bai planteetia sexu eta ugalketa osasuna kontzeptua, dala azken baten erderatik itzulitxako salud sexual y reproduktiba, igual banan erraixa urtete ulertzen dala, itzulpenakin apurrat arrarua geratu leike, eta gerora baitxa zeintzuk dien pertsonak daukuen sexu eta ugalketa eskubidiak. Bi kontzeptu horreik zela baitx plazaratzea gure nauen gaurko egunean.
esatia, bi kontzeptu honek daukien helburua dela, pertsonek euren gorputz eta bizitzen gaineko erabaki autonomoak hartzeko helburu hori, kasu hontan sexualitatea eta ugalketa izango litzaken arluetan, ez? Norberan sexualidade hori zela inolako diskriminazio edo jasarpen barik, asaleratzeko helburuakin. Eta zela hasiko gare lehengo hori, asaltzen zer izango litzaken sexu eta ugalketa osasun kontzeptu hau, lehengo aldiz mai gaineratu zen edo definiruten saiatu zen 1994 urtean, osea, atzo. Osa, nahi dut esan, azkenien, sexualidadea eta gizakixok izaki sexuatuakaren enean, dana, historian ziar gurekin egondaen kondizio bat, ez, gurekin datorrena, eta zehaztapenak eta kontzeptu finkapenak eta hori, horrek, bastaukiela, 30 urte baino gehiago kasu gehienetan. Eta, horrebe muleik ezela baitz pista bat, ez, gaur eguneko egoera nundik eratortzen dan, eta batez ez dela kasualidade bat. Orduan, horixe, esan moduan, sexu eta ugalketa osasunan kontzeptu hau, 1994an El Cairon ospatu zan, biztanleria eta garapenari buruzko biltzarrian, eta gero, 1995 urtean, Beijingen ospatu zan, emakumeei buruzko 6. mundu konferentzian, saiatu ziren kontzeptu hau zela baitz definitzen, edo, pauta batzuk edo zehazten. Eta bertan esarri zan, pertsonak danek eukibiko leukiela euren sexualidadian gaineko kontrola izeteko eskubidia, askatasunez eta arduraz erabakitzeko eskubidia, beti inolako diskriminazio edo indarkeriarik jasogarik, norbanakuek euren ondorengotzako purua eta tartia modu aske eta arduratsu baten erabakitzeko eskubidea eukibiko leukiela, baitxa hortarako informazioa hezkuntza eta bitartekoak izateko eskubidea, eta danan gainetik edo, el maksimua izango litzakena, sexu eta ugalketa osasunan mailak handiena edo gorena lortzeko eskubidea. Orduan, hau naizta 1990 hamarkadan plazaratu zen lehengoz holan era jaso baten edo esango, antzadanez, kontzeptu honek daukie jatorrixa 70 hamarkadako mugimendu feministak plazaratutako biharretan edo esango, ez? Orduan, atarasalako mai gainera, emakumeok gure gorputza eta gure sexualitate eta ugalkurtasunan jabe izateko bihar hori, ez? Zela orduan, hortik apurra jarraiki, kongreso eta biltzar honetan, honeik zehaztu ziren. Eta gerora, ja apurrat, formaltasune handixena edo mujako, 1989 urtean, Valentzian ospatu zen sexologiako 13. mundu biltzarran, eta bertan inzan, sexu eskubidien adierazpen unibertsala. Gerora munduko sexologia erakundiak onartu zauen, berretsi zauen, eta gaur da eguna eskubide horrek jasota dauzenak giza eskubidien adierazpen unibertsalien. Osa, ez dala, ez dakit. Gauza nahizko zerixua da, nahizta, gero igual zehaztuko moduan, ez da gauza bat bermatuta dauena inondik inora kasu danetan. Zoritxarrez. Orduen, zelan lotzen die eskubide honek eta osasunan kontzeptu hau, sexu eta ugalketa eskubideak bermatuta egotia biharrezkoa dalako, pertsona danek sexu eta ugalketa osasun egoera egoki bat eukideixien. Ze pasetan da, nik askotan osasuna lotzen dala gaixotasun esakin. Esaz gaixorik, orden osasun txusauz. Eta ez da hori bakarrik, ez? Kontzeptu holistiko eta integrala hua da, orduan, kasu hontan osasun sexual honek, gureko leuke esan, gure sexualitateakin, ugalketa sistema edo aparatuakin, ongizate fisiko, mental eta sozial bat egotia. Zela, eta prozesu horrekin lotutako alderdi danetan, ongizate hori egotia. Eta, klaro, esan duen moduan, zoritxarrez, munduan esango nauke, milioika pertsonai, galarazi itxejakiela modu zuzen baten euren, sexu eta ugalketa eskubide honek gauzatzea. Da, zela, arrazoi pila bat, gobernuak esartxako legiak alde batetik, erlijio murritzaileak beste batetik, azkenean, gaur egun bizigaren gizarte honetan, dielako jarraibide doktrina batzuk zehazten da biela, esatetik ezela jantzi bigadan pertsona bat, zein eukibidauen albuen, edo zenbat ume eukibiditxun, eta noiz eta zelan, ez dakit, ez?
Eta bueno, nahiko gordina da, eta gordintasun horrei testu inguru apurtxo baten muteko, datu batzuk zabaltzia guztoko jaten, 2008an munduko osasun erakundeak argitaratu zauenez, urtero 57.000 pertsona haurdun hiltzen die aurrisku egoeratan aurrera eruendako abortuen ondorioz. Jente asko da. Bai. Gerora, urtero bebai, 16 milioi nerabe baino gehiago erditzen die, hone gure dago esan, amaizateko heldutasun nahikorik ez dauen egoeratan, haurdunaldi horreik bukaerara eruteko derrigortuta egoten diela, eta, kasu hau, 16 milioi kasu honek zoritxarrez die bai bortxaketa eta bai aurrera erutia nahi ez dien aurdunen, erditzien kasuak ero. Gerora, UNICEFek plazaratu zauen, munduen 200 milioi emakume eta neskatu baino gehiago mutilatuta dauzela, hau da, euren genitalak ablazinua jasan dauiela, eta plazaratu zauen beste datu nahiko kezkagarri bat esango nauke, dala munduen 78 milioi neskak dasela arriskuan 2030 baino lehen hau mutilazio hau jasateko baitxa. Osa, ez da konstientzia hondirik, hori gurian pasauleikenik, baina badala eta zoritxarez muten dala ondiokan. Badauz lurraldiak, eta aurten egonda berri bat nun Afrikako, ez nakit ze lurraldetan, baina debekatu indala, baina, badazela lurraldiak ondiokan hauen muten dala, izen leiken moduan Somalia, Guinea, Sierra Leona, Egipto, Irak, India, Malasia edo Indonesia moduko lurraldietan ondiokan gaur egun ohikua da. Sudan izan da azkenekoa debekatu duena. Bale, banek izen hortizala. Askotan ikustu bai, lotzen duela honek esan da, brutalkeria hau Afrikan bakarrik, baina Asiako lurralde batzutan be emuten da. Eta gero, lan apurrat umeetan nerabiei indako erasuekin jarraitzuta, adibidez Burkina Faso, Ego Sudan, Yemen edo Bangladesen adibidez, egunero 34.000 neska baino gehiago eskontzera daz derrigortuta 18 urte bete barik daukienian. Eta, azkenean gabitzen esaten, mundu osoko beste lurraldietan, baina, Europar batasuneko datuak badauz, eta bertan jasoten da, Europar batasuneko 3 emakumetik batek sexu indarkeria jasan dauela, eta Espainiar estatuan 16 urtetik gorako 1,8 milioi emakumeak baino gehiago jasan dauela sexu indarkeria. Eta holaxe, orduan, naizta ez, badazen hori izan dako, nazio batuen erakundian jasotzen dituen giza eskubideen adierazpen unibertsal honetan, naizta badazen eskubide honek jasota, ikusten dugu, ez dela realidade bat inundik inora horrek bermatuta egotia. Zenbakiak hain dira potoloak, batzutan nik uste iruditzen zait, gertatzen zaigula, ez gara konstiente, ez? Eta neurri hartzea oso zaila dela, ze dia, milioiak edo 100.000 eta galdu egitea zenbaki horietan, baina gero gertatzen zaizu, zure inguruko norbaiti gertatzen zaio pertsona bakar bati, eta hainbesteko eragina dauka, bai bere eta bai ingurukoen bizitzan, hasten zarenean biderkatzen min hori eta eragin hori datu hauekin, esaten duzu, ez da posible. Oso gogorra da, eta esaten duzuna, azkenean die plazaratzen dien zenbakixak ez geratzen diela hor, datu gordinetan, baina datu horrek pentsatu dut esan duzun moduan, ez pertsonak diela, eta pertsona da zela horren atzien, eta hori pairatzen dauienak. Eta, aipatu dugu zela, abortuan ondoriozko eskubide honek urratziak, edo esangot mutilazioa izen leiken kasuak moduan. Eta ez dugu aipatu adibidez, LGTBI komunidadiak pairatu leiken zuzeneko eraso honek, eta gaur eguneko datua da, 3 herrialdetik batek harreman homosexualak zuzenean zigortu itzen ditula, zuzen konkretuki 79 lurraldek, eta 11 heriotza zigorra esarritza dauko harreman honein aurrian. Wow. Broma gutxi. Bai.
okerrena da, Europa mailan 2020-2021 pandemia garaixen gazen denpora honeitan, atzera pauso oso handixak dabitzela emuten honezkero edo gaur egun lortutako eskubide honeitan, adibidez, urte honetako ekainean, Hungrian debekatu inzan homosexualitateai buruz eskoletan eta leku publikoetan berba itxia. En fin, eta adibidez Polonian abortatzeko eskubidean inguruko gerotan murrizpen handixoa jarri dituzte. Honekin lotuta, ez dut aipatu, El Salvadorren adibidez, abortua egoera danetan dauela debekatuta, bortxaketa baten ondorio baldin bada, bebai, eta adibidez, egonitzen irakurten webgune baten, emakume baten testu, bere bizipena zauen kontauta bertan, eta hau izan zen emakume bat, bere sendutako umia erditzu zauena bere etxeko komunian, eta umiaia hila jaixo zan, eta ospitsalera fasanien atentzino eske, erailketa egotzi jakon, eta berak kaltzelan bukatu zauen. Eta honek die, gaur egun emuten dien egoerak eta gurien emuten diela, gurien edo, Espainiar estatuen adibidez, tigrillo deitzen den, eure erabiltzaile bat dau Instagramen LGTBI komunitatean, datu pila bat eta emuten dituna, eta gauza oso interesgarriak. Eta berai esker jakin hauen, boxe partiduak Madrileko erkideguan, eskatu dotzala PP-i, erkidego horretako LGTBI legiak, indargabetzia, gero eragon lehizken beste interese politiko batzune atzera, baina, kuriosoa pentsau gatela, hau izango litzakela Espainiar estatuko demokraziako historixan, lehengo aldiz, olako atzera pausua mongo litzakena olako eskubidien arluan. Pentsa, aurtengoa da Errioxako kasua. Errioxako komunitateko mediku guztiek sinatu zuten kontzientzia objezioa, eta horrek esan nahi du, osasun publikoan ezin dezula abortatu, beste lurralde batzutera joan behar dezula, horrek gutxienez 2 aste atzeratzen duela prozesua, eta funtsezkoa dela epeak, orako kasuetan funtsezkoak direla, eta ezin dezula, eta horri gehitzen zaio gainera, urrengo eguneko pilularik ez dutela ematen larrieletako zerbitzuetan. Beraz, ez dugula urrutiko herrialdetara jo behar ikusteko, ez hemen gertu, ezin dezu zure ordunaldia eten. Espainiar estatuko egoeria oso kuriosua alde hortatik, Errioxakoak, nik Errioxakoen hauko jasota, baina Murtzian badakite Holandala, eta gerora badazela lurraldiak, adibidez, osasun sistema nazionalien emuten dien aurdunaldietetiak, danak ustoten, datu base baten jasotzen faten die, eta adibidez badazela probintziak, azkenengo 30 urtietan bat bez, ez da hoiena jaso, eta evidentemente hori ez da erreala, azkenean seguramente egongo die aurdunaldixetetian nahi da hoien emakumiak, eta zuzenean klinika pribauetara egongo die deribauta, eta hori ez da jasoten. Orduan, ez die datu realak, orduan ez da inondik inora benetako egoeria jasoten. Orduan, bagabitzela komentatzen, zeintzuk zer dan sexu eta ugalketa osasuntxu egoera bat, eta, bagabitz berraitzen eskubide horrek, eta, zeintzuk die, benetan eskubide horrek, edo zeintzuk die aitortuta ditugun eskubide horrek. Kuriosua da, ibilinaz begira, eta leku batzutan jartzen da 13 diela, beste batzutan 18, beste batzutan, hola, ez da oso zerrenda zehatzik, baina, nik ekarri dut gaurkoen 9, pentseta jatela egin baten, edo, irakurten ibilinazen enean gehienak da zela jasota, eta horrek guztoko baten zuekin elkar banatzia. Eta, lehena izango litzake, lehenengo aitortuta eukiko geuken eskubidea izango litzake autonomia sexualerako eskubidea, eta holaxen esaten daut. Pertsona orok bere desira, placer, praktika, orientazio, identitate sexuala, eta identitate sexuala adierazteko eta bizitza sexualaren gaineko erabaki eta aukerak modu aske batean egiteko eskubidea du. Eta ez da egisa. Desde luego. Eskubidea behar luke. Behar luke. Bai, azkenean honek
oin bertan gaur egun behintzat, ez dakite gaur egun, gure nahoen esan, gaur egun batzuk utopikuak iruditzen bajaku, plazaratu ziren egunean, edo jaso ziren egunean, 1989 urtean, ez dala oindala asko bez, baina egoeria esan izango ingoen, baina asko zobia. Bere momentuan nahiko apurtzaileak pentsako jate izango ziela. Baina, bueno. Ben Kirmen Uribek egin zuen alako testutxo bat, alako azalpen bat, eta egiten zuen erreferentzian munduaren bi aldei, ez? Iluntasunaren aldea eta argiaren aldea, pixkat yin-yanarekin bezala, ez? Eta iruditze zaite batzutan, gauza hauetaz guztietaz hitz egiten dugunean, hitz egiten dugu argiaren alde horretan gaudenok. Horrelako eskubideak noski onartzen ditugunok, eta horrelako eskubide bat irakurri, eta gure buruan, ez dakit, baiezkoa egitea, edo txalo egitea, edo eztabaidarako margenik ez da geratzen, ez? Denok oso ados daukago. Arazoa da, badagoela beste alde ilun bat, eskubide hauek onartuko elituzkena, edo gaizki ikusiko elituzkena, eta ostiralean, larun batean zen aurren nazioarteko eskubideen eguna, eta ostiralean aritu ginen, ipuinak eta aurrak, eta gogoratzen dut Maigorostiaga lankidarekin, horrela eskuak altxa eta txalu isila egitea besterik, etzegula ateratzen askotan, ze, noski, ez da baida ezina da, ez du buelta gehiagirik, baina zoritxarrez, oraindik ez da baidatua da. Guretako diela evidentiak moduan, ez? O, ez dakit, zuk esan dozuna, ez litzakela ez da baidarik egon bieko datu honein, edo, jasoten dien, aitortza honein inguruan, baina, zoritxarrez ez da holaxen, eta, borratik abiz, horrei buruz berbaitzen, eta horrei buruzko berrixak plazaratzen gaurkoen, ez? Orduan, jarraitzeko bigarrena izango litzakenakin, jasota dau, bigarren eskubidea izango litzakela, gorputzan integritate eta askatasunerako eskubidea, eta jasoten da, pertsona orok bere osotasun fisiko, psikiko eta morala errespetatua izateko eskubidea du. Norberaren sexu eta gorputz askatasun zein ongizatearen aurkako edo zein motako indarkeriarik jaso gabe. Orduan, noski, hau bermatuta gongo balitzake bizigarenen mundu hontan, elitzake atake homofobikuen ondoriozko eriotzik egongo, elitzake atake homofobikorik egongo, ez dakit. Holan, bote prontuen etorte jaten eraso moduan, ez? Gerora, hirugarrena izango litzake ugalketa aukera desberdinen artean aukeratzeko eskubidea, eta izaten dau, pertsona orok du bere ugalketa bizitzari buruzko erabakiak hartzeko ondoren gotzarik izan nahi duen ala ez askatasunez erabakitzeko eta ala badagokio haren unea eta maiztasuna zehazteko eskubidea. Horan, hemen uste dut jasota gongo litzakela, abortuan eta egon garena berbaitzen, edo familia planifikazioa, antizorgailuen, eskura eukitxe hori. Ez, goi hori komentadoena, urrengo guneko pilula esen mutiana, ez, bai izango litzake adibidez horren aurka zuzenian fangozan ekintza bat. Beste egun baten itzin behar dugu basektomiaren inguruan, bale, idoia? Bale. Haitu nahi zaztu buru honetan entzuten eta ikertzen eta guau. Baina zerrek deitu ez duaten zinua berezikio? Ikerketa bat ikusi nun eta eguneko zenbatek gizonei galdetu zieten, basektomia... Inda zaukien? Ez, ingo lukien. Eta, gizonak erdia serre, Ez baina nola, ez da pentsature, eta gero ikusten nahitu naiz, zer dan, zemotetako ebakuntza dan, zintzaio ez da ebakuntza deitu. Keba. Eta... Korapilloa deitu da. Kortar y pegar. Eta, klaro, estadistikei bidatuta ze gutxi egiten dan, eta zenbat emakumeek egiten duten... trompa ligadura. Oida, trompa ligadura, eta hori bai ebakuntza potentea da, eta irakusten nahi turitzen ez, nola trompa ligadura errekuperatzeko zea 2 aste direla, eta basektomia batena 48 ordu, eta esaten baina nola da posible gizonentzat hain erreixa den zerbait, ez dugun ez da aukeratzat jotzen, eta emakumeak egin behar du. Berdina pasatzen dere antizorgailuen debate honekin, ez? Emakumeak hartzen dugula eta gizonezko bat igaletuta. Nik zehartuko, baina ditun efektuekin. Edo, eta adibidez, harreman heterosexualak aurrera eruten dituzunean, orokerrian zuk eruten duzu, ez? Preservatiboa gainean, askoz geixautan mutil bati baino.
Kuriosua da. A ber, ezin da orokortu, Daniel Moruen. Ez, noski. Baina bai. Baina oso kuriosua da. Pixkat aratago doa. Gizonezko batek planteatzen duenean, gizonezko planteatzen dugunean, tira, akaso ni hormonatu naiteke zu beharrean, ez? Ez dago. Ez. Ez da ikertu, ez da... Bai, ikertu bai. Bueno, ikertu bai, baina oso gutxi, eta oso denbora gutxi dikatu zaio, ez? Prototipo bat dau, eta oindala aurten esmia, eta hoxan ustot plazeratu zala, baina bigarren albondo kalte moduan sakon buruko mina. Eta erretira huin zan. Matematek, irudikatzen dute, antizorgailu hormonalak hartzen daen edo zeinek prospektu irakurri dola, eta soineko bat egiteko edredoia. Bai, tranquilamente. Baina buruko mina bute zaben. Baina kaleratu zen komertzialki, ez prototipoki. Heldu zen ensaio klinikuetan, kaleratu ez dain. Baina interesatu nintzen, eta lagun mediku batzu galdezka, eta eurek gaian adituagoa dien beste mediku batzuei, eta... Lasai, kondoiak erosi. Bueno, estemos eso ez gaizki. Baina ez egon beste plan B hori, plan B hori ez dago, beste gozatzen artean, bueno, eske, nik uste lotuta dago, la trompa ligadura eta basektomiaren desorekarekin, ez? Gizarte eraketaren desorekarekin dago lotuta. Horreko txio bat irakurri nun, eta uste dut ondo laburru biltzen duela hau, eta nez batzen zeina zen baino zen. Bai, egia da, emakume, erditzeak mina baten du, baino, izan zaitezu gizon bat 37ko sukarrarekin, Eske, ojo! Bai, egia da, gizon gaixoak. Alde danetatik jauzu jatzu. Nei! Grazien ditzu, 37ko sukarra gaina ez da sukarra izan. Ez da sukarra. Neo nor kalkulatzen. Noiz azten da sukarra. Askorentzat, A ber, gero egisa da norberan gorputzak irantzuten dagoela modu desberdin baten, baina sukarra klinikoki, 37ko mazortzir arte ez da hartzen oso kontuan guazen esaten. Hori. Gure oso urrengorako apunto, eta horreman antizorgailu eta zingu berba. Antizorgailu izburuz, eta beste egun baterako, eta uste dut lotuta dagoela gaurko gaiarekin, baina merezi duela kaso gai oso bat, violentzia obstetrikoari buruz izan marko genuke. Bai, oso potente bai gai hori. Baina horri ere igual saio oso bat eskaini, saio bat, zure tarte oso bat eskaini barko diogu edo? Bueno, tartia baino, claro, nik esango nauke zuzenki ez dutela olakorik bizi, orduan igual interesgarri xago galitzake, testimoni xotxo batzuk edo jasotzia. Ez dakite, baten bateke bizi eskero eta gureko baleuke gurekin elkarbanatu, nik dut oso aberazgarri xo izango litzakela. Iesan nik azken ezagutzen ditut, sare sozialetan kontatu dituzten kasu batzuk azken aldian eta bar, eta ez da iguain beste kostako, bereik presbaleude testigantza horiek biltzea eta. Bai, hori interesgarria izango litzake ze bada, nik uste oso eskutuan dagoena. Edo behintzat ez dana asko berbaitzen eta hartzen diela gauza asko protokolizauta egongo balitzake moduan, baina ezin jaku astu erditzen da bilen pertsonat ez daola gaixorik eta bere erabakixak hartzeko gai dala eta bere gorputzak errespetatzeko biharra da, errespetatua izateko biharra da, eta aitortza hori jasota eukibiko leukela. Bai, eta uste dut, bate baino gehiago hori buruak ez da egingo diola ulertzeko ere, baino hasi barko dugu pixkanaka azaltzen. Bai, nik uste badazela, gai pila bat horra porrat diskutuen plazaratzerakuan jente asko, igual ez da estanda, baina xok eran arrapetan dutzula purtxo bat, planteago ez duzulako arazo bat izen leikela, ez? Eta nik uste dut horri bueltatxo batzuk emunalgo datzau. Eta, ikusi zuen moduan, hemen apurrate enroio garela, eta nik uste honen funtsa, barreketan ibili gara, zela baitz informazioa elkar banatzen. Eta oso lotuta dau, zela ugarren eskubidia, informaziorako eskubidia izango litzake. Eta esaten dau, pertsona orok du informazio osoa, argia eta egiazkoa izateko eta eskuratzeko eskubidia. Bere sexu eta ugalketa bizitzari buruzko erabaki autonomoak hartu eta bere eskubideak erabat gauzatzeko. Informazio hori gabek, informazio barik, ateaz asko izten jaku ez, oso lotuta daube baina ustote aurreko baten planteu gauenakin, ez, eskuntza sexuala aurra garenetik jasotziakin, gerora heldu garenean, edo gure bizitzan evoluzionatzen goia zenean, erabaki eta bizipen positiboak eukitxerako orduan, eragin handia daukola, ez, eskuntza egoki bat eta argi bat, jaso izanak, umiak zikoinak ekartzen ditxula zabaltziak, eta olakotxe gauzatxuak.
Eta bueno, apurat errepikako razizetiarren, bosgarren eskubidea da heziketa sexualerako eskubidea, eta jasoten da, pertsona orok daukola kalitatezko sexu hezkuntza jasoteko eskubidea, estereotiporik eta aurre iritzi moral, ideologiko edo erlijiosorik gabekua, sexualitatearen bizipen positibo eta osasungarria sustatzeko. Zela baitxe lehen komentau duena. Eta egon garela berbaitzen ez, violentzia obstetrikua, antisorgailu bihurtzen diren ebakuntzei buruz eta, xigarren eskubidea izango litzake sexu eta ugalketa osasunaren babes eta erretarako eskubidea, pertsona orok daukolako sexu eta ugalketa osasunaren maila goren gozatzeko eskubidea, bere ongizatearen osagai nagusi diren aldetik, eta beraz, arreta integrala eta kalitatezkoa eskaintzen duten osasun zerbitzuetara jotzeko eskubidea. Nik uste hau dela, gure gizartean asko, errex edo identifikau leiken arazoetako bat, ez zu azkenean arreta zerbitzu bat erasoia zen momentutik, eta, orokorrian medizina klasikua oso gizonera bideratuta dauen enean, aurretik suposatzen da, ez, aurrean dakotzun paziente hori heterosexuala dala, zisa dala, ez dakit, ez da planteatzen ez, beste existitzen dien, beste hainbat gorputz. Zisa dala. Parentesi erikiko dugu, azalduko dugu. Barkatu bai. Batzutan onartzen dugu, gure entzuleak eta jendeak zisgeneroaren kontzeptu oso barnera dauta duela, eta gero gertatzen dizu inguruan lagunekin, ez da gizenekin da, ze letxe, ez? Zis kontzeptuak harreman dauko trans kontzeptuakin ez, zis deitzen jako edo deritzo pertsona batek jaiodan bere genitalekin bat itxen dagoenean. Ni be zizu pentsau, olako hausekin ankia sartzia oso erresa da. Bere identitateak genitalekin bat egiten duenean. Bere identitate sexualak. Bat egiten duenean bere organo sexualekin, ez? Eta, zer? Barkatu. Bere nortasun sexual autuak. Bere identitate sexual. Da, identitate sexualak. Bat egiten duenean bere. Eta, kontrako ekstremuan egongo litzake, trans dan pertsona batek, hau da, bere identitate sexuala, ez datorrenean bat horrekin. Eta, kasu honetan, bebai dago apur bat de kontzeptu pila badaz, zer dan identitate sexuala, zer dan genero identitatea, hori bada meloitxo bat, zabaldu beharrekua, igual enitzake izango pertsonarik egokixena, baina interesgarria da, de hecho, orduan, nik uste hori, esan duena, ez, zis, hetero, pertsona horren kanonian sartzen ez dien gainontzeko identitate danek, osasune arreta zerbitzuetan, eukileikiela handicap ja txiki bat hasiera batetik. Duela gutxi testigantza bat sare sozialetan, ez dugu gogoratuko nork, baina egin zuen, medikoaren era joan eta medikoari esan emakume bat zen, emakume cisgenero homosexual bat. Eta honek esan zion medikoari, haizu, 3 hilabete dara matzate hilekorik gabe eta egin duzu aurdunaldi testa? Ez, baino, ezinezkoa da, beha jartzen zuen parentesi artean, akaboiera. Homosexuala naiz, emakumea naiz, beste emakume batzukin egoten naiz, enago aurdun. Nahi ez, baina nik testa egiten duzun bitartean, ezin dut protokoloarekin jarraitu. Oraindik, gure osasun zerbitzuak daude pentsatuta zenion bezala, pertsona cisgenero eta oraindik ere heterosexualentzat. Cisgenero eta transgeneroaren arteko gizarte pentsakera eta logiken austura akaso borroka berriago bat da, eta hasi beharko dugu gero eta alik eta azkarren hori aldatzen, baina homosexual, heterosexual edo bestelako identitate sexualen dikotomia horietatik kanpo edo hori gehiago eukitzeak gure gizartean badarama denbora bat dagoeneko osasun zerbitzuek onartuta eukitzeko protokoloak zabalagoak izatea, ez? Baina aurreiritziz jasotak, aurreiritziz betetako hezkuntza bat jaso duen enean eta orokorrian mediku asko helduak izen leizkela bebai eta poliki generazio aldaketa bat baldator be, undiokan mantentzen da hori eta orduan hori zoritxarrez olako jarrerak ez die hain desberdinak. Eta azkenean, oin kasu honetan ibili gare planteetan ez, beti be dikotomia hori, cis, trans, hetero, homo, ez dakizen. Hor tartean badagoela baniko... Hori da, eta adibidez, intersexuala dan pertsona bat,
bueno, ja kristolako jasarpena jasan leke, ja jaiotzen dan momentutik, ez, ez dakit egoeria zein dan nointan, baina lehen protokolos zehazten zan, hori intersexuala zan kasuan, aldu baterako interbentzio kirurgikoa, edo sakile baterako interbentzio kirurgikoa. Orduan, ja, zira batetik, ja, ez, binomio hortan esartzen jatzu, eta igual suzto segura, eta hori azkenean, horre ez da zure gorputzan integridadia bestutan, ez da jaio berri basaren, ez? Bueno, ez da entzut oso hainbeste gauza da sorta artean. Gero, zazpigarren eskubidea izango litzake pribatutasun eta konfidentzialtasunerako eskubidea, eta bertan jasotzen da, pertsona orok bere pribatutasuna eta intimitatea errespetatua izateko eskubidea daukola, baita konfidentzialtasuna beraien sexu eta ugalketa bizitzari buruzko informazioa ematen dutenean. Eta adibidez honekin lotuta, nik uste dut badauela estigma onduxa, sexu bidez transmititzen dien gaixotasunen kasuan, ez, gure realidadera edo ekarretxa, giba edo gorpu, Giza immunodefizientziaren sindromea, virusa. Hori da. Bere momentuan, ustot hori dokumentu publikoetan eta jarretxezala, edo seguru bat eskatu bizauenian, edo hipoteka bat eskatu bizauenian, ez dakit. Eta evidentemente horrek zuzenian erasotze zauen, ez? Norberan konfidentzialtasuna edo norberan intimidadia, ez dakit. Hori adibide oso azalekua pentseta jatelako, eta gerora, sortzigarna izango litzake, bizikidetza aukeran itzen artean aukeratzeko eskubidea daukouela, hau da, pertsona danek daukiela esarri duten edo dituzten harreman afektibo edo afektiboekin egokixena ikuste iruditzen jakien bizikidetza modu aukeratzeko, eta eskubide sozial eta legak berberak izateko eskubidea, hemen jasota gongo litzake, eskontza desberdinak, eta horre gauzatxuak, eta azkenengo moduan, partekatzea, beratzigarna izango litzakena, parte hartze eta adierazpen askatasunerako eskubidea, eta jasoten da, pertsona orok daukola, pentsamendu iritzi barkatu, eta adierazpen askatasuna gauzatzeko eskubidea, baita beraien sexu eta ugalketa ongizatia zehazten duten politiken garapenian parte hartzeko eskubidea behin. Eta hola xen. Honek die, pertsona orok aitortuta eukibiko leukien eskubide sexual eta ugalkortasunekuak. Eta, ojala alduko bada egun bat hola xen dana. Idoia Sánchez jarraituko dugu, hauetako asko banan ere aztertzen, bestelako gaietan ere murgilduko gara noski, baina arratsaleko 5 eta 2 minutu guk segituan Bilborun zabiatu behar dugu, virtualki ez pentsa, hemen geratzen gara estudioan, eta eskertzen dizugu, gaur guretzat hartutako tartetxoa, hemen diken aste pare batera edo, izango gara berrez elkarrekin. Eskerrik asko. Izan ondo, aio. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. I wonder if one day that you say that you care, if you say you love me madly, I'd gladly be there like a puppet on a string. Bilbora jungo gea virtualki bada ere, izan ere, Bilboko nazioarteko txotxongillo jaialdiak, gaur egun Bilbao teixa moduan ezagutzen dugunak, etengabeko 40. urtea beteko dulako aurten. Eta urte hurrena ospatzeko gitarago eta proiektu berriak aurkeztu dizkigu jaialdiak, zehazki azaroaren 20-tik, hau da aurreko pasaden larun batetik, azaroaren 28-ra arte. Baina, guztia hobeto azalduko digu, Josu Kamara Izagirre dela antolatzaileetako bat, eta gurekin dakagu bideo deibidez. Kaixo, Josu, arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. Bueno, konta iguzu, egia esan, gitaragoeri dagokionez, anistasuna kasue protagonista aurtengo jaialdian, baitu zute adintarte guztientzat emanaldiak, mundu osoko txotxongillo hilariak, hitzaldiak, nola planteatu dituzute egun hauek, nola izan da prestaketa hori?
Bueno, aurtengoa berezia, 40 urte zenbaki borobila izan da, zerbait berezia egin nahi genuen, baina jaialdiaren heldutasuna erakutsi nahi genuen baita ere, eta traje doktore bat jarri, jantzi doktore bat jarrita, atera gara plazara. Gure plaza berezia da urten, lortu egin dugu Bilboko BBK salarekin, leku emblematiko bat arte eszenikoetarako, lortu dugu hor espazio bat eta jaialdia hor kokatzea eta aurrerantzean beraiekin elkarlanean jarraitzeko. Eta hor dago, badaukagu programazio eder bat, 12 bat talde, kontinente ezberdinetakoak, herrialde ezberdinetakoak, hizkuntza ezberdinetakoak, nagusiki hizkuntzarik gabeko ikuskizunak daude, baina hizkuntza ezberdinetakoak ere, eta gero horretaz gain, programazioaz gain, esposizio bat daukagu, oso esposizio berezia, Sobint Valentziar kultura eta garapena elkarteak eta ekarrita munduko maskarak erakutsiko dizkigu eta munduko maskarak erakusteaz gain hor bere apaletan eta aukera edukiko dugu baita ere maskarataz hitzalditxo bat izateko, kulturen arteko harremana, kulturen arteko berezitasunak eta baita ere antzekotasunak eta erakusteko. Eta jarraian, aukera edukiko du ikusleak edo hurbiltzen denak, beraiekin oso modu arinean eta laburrean maskaratxo bat egiteko eta kalera ateratzeko maskara batekin eta konturatzeko bere maskara, bere kultura, bere izakera bat dela eta albokoarekin eta beti antzekotasunak eta berezitasunak dituela. Eta gero beste espazio bat ere sortu egin duguna aurten, sortu egin dute batez ere, emakumeek euren espazio propioa, Ari Morea Leioa izenekoa izango dute, zeinetan jardunaldi batzu egingo dituzte, pixka bat hausnarketa egiteko artezenikoetan eta zehazkiago txotxongilo munduan eta emakumearen papera edo irudia non dagoen horretaz hitz egiteko eta gero baita ere eurek ere proposatutako ikuskizun propio horretarako ere aukera ikusteko. Egia esan, entzun dugu, gure entzuleak entzun dute, baina hau da labur bilduta, sartze bazatea gitaragoean, benetan anitza dela eta badaude hainbat emanaldi, hainbat lekutan emango dienak, zuk esan dezun bezala Josu, aurten BBK aretora mugitzea lortu dezue. Eta hitz egin dugu ere leku desberdinetatik etorriko dien emanaldiak eta ikus daitezkeen emanaldiak egongo direla, baina Gorakada konpainiaren zuhaitzak landatzen zituen gizona ikuskizuna izango da ere euskaraz. Eta, behintzat ikuskizun bat euskaraz mantentzea, bada zuen helburuetako bat, azkenean, hain internazionala den jaialdi batean, euskal ikuskizuna mantentzea, zuen helburuetako bat da? Zalantzarik gabe, hor konpromiso bat daukagu euskal konpainiekin eta baita ere gure hizkuntzarekin. Aurten ikuskizun bakarra egongo da pixka bat orekatzeko iazko edizioarekin. Iazko edizioan pandemia zela eta ez zela programazio gehiena oso hurbilekoa izan zela. Hori orain esaten dara punto zero edo kilometro zero edo delako hori. Eta gehienak horrela izan ziren, aurten aprobetxatu egin dugu berriro ere, mugak zabaldu egin direla, eta leku anitzetako ikuskizunak eduki ditugu, baina zalantzarik gabe euskararen presentzia eta euskal taldeen presentzia bermatu behar genuen, eta jaialdiaren amaiera izango da klausura
gorakadak egingo duena, zuhaitzak landatzen zuen gizona, ikuskizunarekin 6:30 igandean, igandea 28, 6:30 Bebekasalan izango da. Eta esan duzun bezala, gure antolakuntzaren helburutako bat baita ere da, ez jaialdia zabaltzen danean, ez geratzea bakarrik sede zentralean, hau da, suerte handia daukagu Bebekasalan egoteko, baina zabaldu egin nahi dugu. Eta horrela izan da, Bilboko udaltegietan ere ikuskizunak egongo dira, Basurton, Errekalden, Otzarkoagan eta San Francisco nahi zuzen ere. Eta inguruetako herrian ere, jadanik asteburu honetan, Lezamak eta Larrabetxuk aukera izan dute Antama Pantau talde greziarraren ikuskizuna ikusteko, musikaren ariak ikuskizuna ikusteko, eta Arrigorriagan ere izan zen atzo, eta gero, Arrati aldera ere joango gara, Areatzara, eta, jale herri horietan, azkenengo 3 urtetako harremana zabaldu egin dugu, eta, elkarlana horrela jarraitzen da. Eta gainera, aurten ere beste berrikuntza bat baduzue, zuen harreman sare hori handitzekotan edo Txotena Zentroa estreinatu duzue aurten, arte eszenikoen arloko beste elkarte batzuekin batera, eraiki dezuen edo partekatu nahi dezuen gune bat, ezta? Halaxe da, hor daukagu Txotena Zentroa, Otzarkoagan, Txotena kalean, dagoen espazioa, horre lortu dugu egoitza izatea, baina elkartearena, jaialdiaren antolakuntzaren elkartea, Pagoa elkartea, eta hori edukiko dugu gure egoitza. Egoitza hori konpartitu egingo dugu Artekale eta beste erakunde batzukin, eta 2 helburu argi daukagu, eta alde batetik da zerbitzuak eskaintzea sektoreari, arte eszenikoak, baina batez ere kale antzerkiari eta txotxongiloari, eta gero bestela ere, Txarkoa auzoan gaudenean, gure lan tresna beti, arte eszenikoak izan da, eta txotxongiloa eta kaleko arteak eta kaleko antzerkia, hoiekin ere zerbait eskaintzea auzoari, hurbiltzea eta partaide egitea gure berezitasun horretan, txotxongiloen mundu horretan, implikatzeko eta sartzeko, eta eurek auzoak behar duena, auzoko elkartekin eta elkarlanean aritzeko. Hori proiektua da, hasita daukagu, orain jaialdiaren islada moduan, eta hor lortuko duguna edo nahi duguna da, zabaltze ofiziala ematea, udan, abuztuan sartu ginen barrura, eta zabaltze ofiziala ematea, pixka bat iragartzea bertan gaudela eta jendea hurbildu daitekela gugana, edozein proiektua duela gurekin partekatzeko, eta inaugurazio horren ostean, horre daukaguna da, batez ere lana gogoa eta proiektu handiak. Hasiera politia da jaialdiarekin ongi etorria ematea Txotenari. Gure entzule guztiek bertaratu nahi baduzue esan bezala egitaragoa oso zabala da. Sartu zaitezte beraien webgunean eta animatu zaitezte edozein emanaldi ikustera. Eta mila esker, Josu, azaltzeagatik zer daukazuen eskuartean, eta zorte hon, aste hona izan, eta zuk esan bezala lan asko daukazu aurretik, baina lan politia, beraz animo asko eta eskerrik asko. Hori da, eta zuen laguntzarekin errezago beti, mila esker. Mila esker, agur Josu. Agur, bai. The quartet
forest, in the park, and we sang dirges in the dark. The day the music died, we were singing bye bye Miss American Pie. Drove my Chevy to the levee, but the levee was dry. Them good old boys were drinking whiskey and rye and singing, this'll be the day that I die. This'll be the day that I die. Helter skelter in the summer swelter, the birds flew off with a fall. Eta guk aurrera jarraitu behar dugu 5 eta 4 oraindik gauza asko kontatzeko, proposamen asko egiteko eta txotxongiloetara hurbiltzeko, bueno, gogorik ez daukazuen ontzako, etxetik gozatzeko proposamenek ere badauzkagu, gurean da, Idoia Davila Uzkudun, arratsaldeon, Idoia. Arratsaldeon. Zen zaude? Pixka gaizki baino. Bai, gustatzen zait Idoia gauzak argi izaten ditu, gaur goizan iritsi da gure laborategira eta zen Idoia eta gaizki. Bai, txorrada gabe. Gero ja, zalpenak eman dizkigu, bueno, lasai, Idoia Uzkudun ondo dago, pixka gaizki baino ondo dago, ez? Ez daria inorki eskatu, gero gure tweetslariak hemen, hasiko zaizkigu, pondi Idoia zer du, lasai, ez du, sondolo egin besterik. Idoia, proposamenak dakartzegu telesaili dagokionez eta zineari dagokionez, eta telesaiekin abiatzeko, bueno, azaroaren 19an, aurreko ostiralean, Prime Videok estrenatu zuen The Wheel of Time. Bai, momentuz 3 atal ikusi daitezke, eta astero berri bat atauko dute, abenduaren 24 arte. Eta esate dutenez, da Jeff Bezosen apustua Prime Videon ukitzeko Game of Thrones delako bat. Itxura puntua badu, bai, hola. Bada, Robert Jordan idazlearen sagaren adaptazioa, 14 volumen dazka, eta, bueno, luzeako emango duenez, aurrea jarraitu nahi balin badute, aukera hor dagoela, eta apustu fuerte hori egin dute, ukitzeko, HBO-n Game of Thrones izan zen bezala, badaukala potentziala hau izateko Prime Videoko buke intsignia. Baina hau arriskutxea izatea, ez? Orain Game of Thrones ikusi dutenek, alderaketak egingo dituzte, eta... Bai, badauzka puntu batzuk komunen, azkenen saga luze bat da, fantasia da, baina, bueno, gero badauzka beste batzuk hobeto lantzen ditunak, ze protagonistak emakumezko dia gehienak, Game of Thronesen protagonista emakumeak badaude, baina bortxatuak izaten dira, eta behien boterea pixkat kuestionatu egiten da. Eta hemen, protagonistak dira emakume akelarre bat, eta gizonek magia ezin dute egin, eta magia egiten duten gizonak akabatzen saiatzen dira, korruptoak direlako. Hasi zaizu gehiago gustatzen, ego Juri? Hasi zait gustatzen ikusi dudanean protagonista Rosamund Pike dela. Bai. Gauza desango dizuet, akaso alderaketak izango dira, baina Games of Thrones ikusi duten erdiek ikusten badute, eta beste batzuk euren ganatzen badituzte, akaso sortzailearen helburuare beteko dute. Fantasia gustoko dutenak ikusi beharko dute, esaten dutenez, hoi dela Game of Thrones eta El Señor de los Anillosen arteko nasketa bat. Venga, bagoaz bigarrengo proposamenaren hau ere ostiralean estrenatu zen, baina Netflix plataforman Hellbound izenekoa, bueno, fantasia eta beldurra uztartzen ditu, baina Made in Korea, berez badauka ez, bueno, korear ikusentzunezko hainbogakoaren ezaugarrietatik. Bai, igual ez du Squid Gameek bezala hain fuerte jo asteburu hontan, baina bueno, jende asko ikusi du, uste 5. dala topean asteburu hontan. Jong Sang-ho zuzendariarena da, Train to Busan zuzenduzun beak, zombi pelikula, duela urte batzuk jende nahiko fama hartuzuna. Eta bueno, historia honetan hainbat pertsonak jasotzen dute profezia bat, esaten infernura joango direla, bueno, esaten dieten noiz joango diren infernura, eta etortzen dira esandako egun horretan, eta ordu horretan, monstro batzuk, eta iten dizkiete kristonak, oso gorea da, eta infernura bialtzen dituzte. Eta badaude hor detektibe batzuk hoi investigatzen ari direna, Seulen olako kasu bat eman ostean, eta sekta moduko bat esan dezagun, ekintza horien alde dagoena.
Idoia hau zertarako ekarri dezu. Niretzako. Gu bihar etortzeko lo egin gabe eta ikusteko zuk zemaz sufritu duzun gaur. Nik lehenengo atala bakar ikusiet, baina esaten dutenez, gero monstrok berez gizaki dira. Ze bada pixkate serie bat, beldur sozialari buruzkoa, eta beldurrak nola egiten gaitun, ba monstro. Horrekin ez ezugun pontzen, ze beldur gehiago ematen dit. Bai, gizakiok beldur gehiago ematen. Horregatik, pentsan ezake, bale, tira, bai, monstruak ez dira existitzen, orduan aurrera, baino, ez urara gizkoak balin badira. Etxe gustatzen. Bueno, venga, badauzkagu gauza politeak ere bai. Bueno, ez dakit polita den, baina joan den astean abiatu genuen proposamen bati jarraipen hanbar diogu Idoia, edo, bueno, bintzate sortzaile hauetaz hitz egin genuelako, da ipatu genuelako, Anet, ez da? Sparks anaiek osatutako gidoi bat da, musika ere behaiek jarri zuten. Anet filma da, filminera iritsiko da ostiralean. Hori izan barrezun, ze atzo pelikula bila hartu nuen aurreko asteko gure gidoia zure proposamenei heltzeko, eta Anet ikusi nun, baina Anet etzegoen. Eta bai zegoen, eta eukinun hor gordenun listan, aurreko astean filmineko proposamen botatzen igun, eta hori gordenuen, baina ez izen ez gogoratzen. Lasai, segi, Anet. Leos Caraxek zuzendua da, Kansen aurkeztu zen, eta bertan zuzendari honenan eta musika honenan saria jaso zitun, eta protagonista diteu Marion Cotillard eta Adam Driver. Eta dia power couple artistiko bata sopranoa da, eta bestea komiko famatu bat. Eta, bueno, alaba bat eukitzen dute, Adam Driverren pertsonaia pixkat fama galtzen hasten da, polemiketan sartzen da, eta ohartzen dira alabak daukala doai bat abesteko, eta aita hasten da aprobetxatzen, esplotatzen umea, eta hor bien arteko erlazioa pixkat pikutara joten da. Eta Anet alaba da? Bai, Anet, bai. Itxura hona dauka, Bai. Eta kritika harrera oso ona izan zuen. Bai, oso harrera ona izan zuen, ni atean nintzen zinetik, enekila gustatzen zaiten edo ez. Eta gaur esango zenuke? Batzutan denbora behar da, ez? Gustatzen zait. Baietz. Bai, berrez ikosiko nuke bai. Bai, empatia. Niri pasatzen eski gauza hauek. Bai. Denbora behar duzula, ez? Erabakitzeko ze aldetan kokatu nahi duzun. Baina naiz ez gustatu, bere diktoa zen, ikusi behar dela. Ikusi behar dela, bale. Anet ikusi behar duzu, filminen, etxetik atera gabe ikus dezakezue, azaroaren 26an, alegia ostiralean, estrenatuko den filma. Baina, ostiralean bertan, zinema plana egin nahi baduzue, badaukagu beste proposamen, aspaldian aipatu genuen Goiuri Idoia eta Hirurok, batez ere, bueno, bere protagonista Idoia, bere kabuz badelako erakargarria, eta uste dut filmak alako traza, bueno, zinera joateko modukoak eskaintzen dituela, ez? House of Gucci ari zara. Bai, salto egin dut? Ez, osando, baina kopiatu eta itxatxi egin dugu. Adam Driver ze honen aten, ez? Bai. Eta Adam Driver dago House of Gucci. Berriz daukagu hemen, bai. Ui ba! Eski esan Adam Driverrek pelikula asko egiten ditu urtean, azkeneko urtetan behintzat. Bea da Maurizio Gucci, eta bere erailketan ingurukoa da filma. Erailtzen duna da Patrizia Reggiani, baina ez zuzenean, sikario bat kontratatzen du, eta Gucci etxearen sortzailearen bilo bat dena erail egiten du, eta drama kriminal horren ingurukoa da filma. At least it's my name, sweetie. Our name, sweetie. Sweet dreams are made of these. Who am I to disagree? Bueno. Nik Lady Gagak egiten dituen pertsonaiak egin nahi nituzke. Aktorea banintz. Eta bizitzan alter ego bat aukeratzen utziko balizute hilabetero? Ere bai, igual. Hilabetero bat? Bai. It's time to take out the trash. Esaten dute Oscarretako bidean dela Lady Gaga. Baina, bueno, nahi kontu hau, biopik bat iten dezu momentun ja nominatu eten zaituztela, ez zait asko gustatzen. Ui, aurreko astan esan genuen Kristen Stewart, Oscarreko bidean Spencerren gatik. 2008 esan baliute. Kristen Stewart eta Lady Gaga ongo ziala Oscarretan nominatuta.
Ba, horixe, eta azken proposamen bat badaukagu oraindik ere, House of Gucci's gain, zineman ostiralean, beste pelikula bat estrenatuko delako, gehiago estrenatuko dira, baina idoia da bilozkudunek hauek karri dizkigu, Espiritu Sagrado da proposatu behar dugun urrena, Txema García Ibarrak zuzendutako pelikula. Bai, pelikula hontan, Julio Ovni Levante Ufologia elkarteko presidentea hil egiten da, eta Jose Manuel elkarte honetako beste kide bat, gehatzen da bea bakarrik sekretu batekin gizaki honetorkizuna eraldatu dezakena. Oh, wow. Un fuerte abrazo y apoyo a toda su familia, a todos sus seres queridos. Lo único que me ha dicho ha sido cuidado con los ojos. Ez da lehenengo aldia Txema García Ibarrak lantzen duna pixkat ufologia eta kosmosa, ze bere film laburretan asko egin ditu, film laburretan askotan landu duen gaia da, askotan pertsonaiak obsesionatuta egoten dira gai honekin. Eta, bueno, askotan bere zinea deitu izan zaio, el otro cine español, low cost cinema, edo kostumbrismo alikantinoa, ze, bea eltxikoa da. Eta pixkat zinema esperpentikoa da. Kostumbrismo alikantinoa ondo dago, Encontraron una bala donde la teníamos escondida y se la llevaron. Esta es la nave que se lo llevó. Bueno, Lokarnoko sail ofizialen izan zen, oso zinemaldi garrantzitsua da, eta, bueno, askok esatute bere opera prima dela, baina nik defendatu behar dut, lehenago 2013 Uranes egintzula, eta 71 minutu dira, justo da film luzek konsideratzeko taimine. Baina rebindikatu nahi dut pelikula hori. Idoia da bilozkudun, atxaldeko 5 eta 26 minutu dira, gutxi egin duzulo, guk ez izugu nekatu nahi, ez izugu denbora gehiago lapurtu nahi, 5 proposamen hauekin bagoaz aurrera, badakizue telesaietan The Wheel of Time, eta Hellbound, eta zineari dagokionez, filminen anet duzue, eta House of Gucci eta Espiritu Sagrado, ostiralean estrenatuko dira zinean. Idoia, eskerrik asko. Aio, eskerrik asko. Aio. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Dicen que no quieres venir, que estás muy a gusto. Gubagoaz aurrera eta Goiuriren ez du disimulatuko ez orduak, ez argi faltak, ez da mikrofonak isteak ere. Saiatzen ari gara Goiuri. Ondari zea, Eskerrik asko. Ondari zea. Pequeña en Madrid. Dicen jarraitzeko baimena daukat. Baimena, gaitasuna ez dakit. Ahotsari hortan, uste dut, abesti igual, beste bat behar genuela. Saiatu ingo naiz? Bai ez neska. Yo la miro en él, es porque has encontrado otro. Ez diogu galdetu. Baina oso da litekeena Uxue Paola Zalarreak ume gezurra esaten dutenetik idazteko joera edukitzea. Hau da, betidanik. Hori izan zen argitaratu zuen lehen lana, 2005an, artean 24 urte zituela. Beranduago iritsi ziren Francisco Xavierko aieslaria edo Mea Culpa, aurten 10 urte bete dituena. Y que te has comprado un pequeño sofá. Bigarren kafean aitzakiarik ez dugu behar izaten gustuko ditugun sortzaileak gonbidatzeko. Baina gaurkoan, gogo ez gain, arrazoi ezin paregabea topatu dugu. Izan ere, duela gutxi argitaratu du Uxue Paolazak Bihurguneko nasa. Azken 10 urteetan idatzitako 9 ipuin biltzen ditu. Lur da protagonista. Madriden bizi den pertsonaia euskalduna. Bere sentimendu, pasadizoak eta oroitzapenen bitartez, hausnarketarako gonbita luzatu digu Paolazak.
arrazismoa, klase ertaina, sexu jazarpena, ke arroxa. Tendrás que enseñarle. Eta gonbidapena onartu du eta etorri da gurera. Arratsaldeon, Ixue. Kaixo, arratsaldeon. Eskerrik asko, gonbidapena. Zure jertxeak arroxetik pasada? Bai. Sienta fatal cuando suspira. Astelenetan ez dugu galdera hau egiten. Hau, ostegunetako galdera izaten da. Baino, saio honek bigarren kafea izena du. Eta lehenengo ipuinak honela dio. Kolakau bat prestatu nuen oheratu aurretik. Neure burua zentzen nuela eman zezan. Oroitapena labur nezakeen, mugatu. Aingeru urdina ikusi nuen, eta kolakau bat hartu. Ez dakit nori esateko asmoa nuen. Honekin ja puntuak irabazi dituzu, ze entzulek badakite dagoeneko nik kaferik ez dudala hartzen. Nik asko, Hori zen galdera! Kolakaua ala kafea nahiago duzun. Nik kafea dudari gabe. Gehiegi hartzen du gainera. Txoin, uste dut Goiuriren aspirazioetan gertatu dela, nola meme hau, ibeien erosten duzuna eta etxera iristen dena, horrelako... Goiurik espero zuen zuk esatea kaferik hartzen ez duzula, kolakau zalea zarela, bere klubekoa zarela, eta oraintxe gauden lagun artean, bi bikoen aurkako partida joka genezakela, kafe zaleak eta kolakau zaleak, baino ez, Goiuri, ez da horrela gertatu Ixua Paulaza. Kafezalea da. Uxuea Paulaza kafezalea da, eta zuri adine erori zaizu. Ze guk gazteok ez dugu ibeien ja ezer erosten. Ostra, hori zaska da. Bueno. Egia esango dizut, meme hori AliExpressekin egiten da, baino, aurreko batean, ibili nintzen oso kable zehatz arraro batzuen bila, eta ez zeuden ez ibeien, ez Amazonen, ez noski tolosako elektrizidade dendetan, informatika dendetan ere ez, eta bakizu nuntzeuden ibeien oraindik existitzen da plataforma hori, eta kable hauek konkretuki beste inon ez zeuden. Bueno, behintzat ibei esan, no? Ze normalean ebai esaten da. Ja, hori ebai. Bueno, venga. Bai, has gaitezen galdera serioekin. Uxua Paula Zalarrea, ongi etorri humorearen jauregi ontara. Ni naiz oso txistosa, Orduan, ja está, seriotasuna. Aipatu dugu, Lur da protagonista. Madriden bizi den euskal herritarra. Ez da liburu autobiografiko bat. Baina pertsonaia guztiek dute zerbait zugandik? Bai, dudari gabe, bai. Aurkezpenean ere esan nuen, nik ipuiak mozorro moduan edo aurkeztu nituen, mozorroa aske izateko modu bezala edo, eta nik uste mozorrotzen garenean gure alderen bat erakusten dugula, badaude inoiz jantziko ez genituzken mozorroak, arrazoi askorengatik, aukeratzen dugunean mozorro bat, izaten da gure alderdiren bat askatzeko, eta uste dut Lurrek funtzio hori betetzen duela nigan. Ez dira egiten ditudan gauzak, edo modu iraunkorrean eutxiko nituzken iritziak, baina momentu batean burtuazio hori euki dut, edo impulso hori euki dut, edo iruditzen zait, bukaren esaten nuen, agian nire buruaz mozorrotu naiz, denbora guztian. Baina dira nire buruaren mozorro desberdinak. Baina badauka, ez autobiografikotik kontatzen dena gertatu delako edo horrela egin dudalako. Baina Lurren ahotsak badauka nire ahotsak. Ez dakit ados egongo zaren ala ez, baina niri iruditu zait irakurtzerakoan badagoela errepikatzen den gai bat, eta gai hori deserosotasuna izan daitekela. Bai, guzti. Lur deseroso sentitzen da mai etortzen denean, kotxe batek jarraitzen duenean, Letiziarekin hizketan ari denean, Fer deseroso sentitzen da supermerkatuko ilaran. Deserosotasuna bada gai bat landu duzuna? Bai, nik arroztasuna esaten nion, baina gauza bera esan nahi du. Arrotza sentitzea edo deseroso sentitzea tokatu zaizkizun lekuetan. Uste dut normalean ez baldin bazaude
kanonaren edo ezarritako arauaren barruan oso erresa dela hainbat lekutan deseroso sentitzea. Ez delako zure araua. Orduan, bai, lur familian, leku intimoenetan eta leku publikoenetan arauak gurutzatzen duelako dena. Eta, bai, uste dut, ipuiak autonomoak dira, bakoitza banaka landuta dago, baina zerbaitek elkartzen baditu, da ahotsa, hiria, eta nik uste dut zuk esan duzuna, deserosotasun edo arrastasun hori. Esan duzu, ipuinak, independenteak direla, hiriak lotzen ditu guztiak, eta Googleen aipatu dugu Adelek lortu duela, berak eskatu diola Spotifyri, bere diskoan nahi balin bazuten Spotifyen jartzea, eskakizun bat zuela. Eta diskoa, berak eskatu du ez edukitzeko aukera modu aleatorioan entzuteko. Orden bat jarraituta entzuteko behar. Hori da, ze berez Spotifyek lehen zeukena zen, berak zuk aukeratu gabe, hori zen aurrez ezarritako ezaugarria, ez? Entzute zirela, lehenengo 7. gero 2. Eta Adelek, berak hor bota du hor dagoa, eta esan du ez, nik nahi balin badezu nire diskoa hemen egotea, hau ezin da, ze? Historia bat kontatzen du, eta lehenengotik azkenekora entzun behar da. Berdina gertatzen da liburu honetan, ordenean irakurri behar dira? Ez, nik uste ez. Edo ni alegindu naiz, ez ala izaten. Alegindu asko ez, 10 urtean idatzitako ipuiak dira, bakoitza banaka landu da, eta irakurri daitezke nahi bezala. Bai, gero ikusi dugu, bazegoela nola baiteko ordena, eta gero, bai, egin ditut loturatxo batzuk, orduan, oso horik irakurtzen duenak, badauka sari, ez dut esango sari, baina esan bai, agian nabardura batzuetaz edo gehiago gozatuko du, edo gehiago hartuko da, era desordenatuan edo bat bakarra irakurtzen badu, baina irakurri daitezke nahi bezala berez. Bai. Eta Iñigok bezala harmoniarekin mania duteren pertsonentzat, zergatik 9 eta ez 10? Ez dauka... Ia 10 izan ziren. Nik oraintxe deskubritu dut harmoniarekin Iñigo. Obsesio hauka da. Iñigo. Ze simetriak eta lako gauzak. Bai. Bakizu zer, uxeta hau inoiz azaldu etela. Oso simetria numerikoaren, edo zenbakien simetriaren pertzeptzio kurioso daukat. Niretzako 5 zenbakia da gustokoena, eta bakoitien zalea naiz, ze ikusten diet simetria bakoitiei. Alegia, niretzako 9 dira, 4 eta erdian dagoen bat hori banatzen. Orduan, 9 harmoniosoa iruditzen zaituzu. Baina ikusten simetria bilatu diozu. Ja, bai, hori bai. Baina harmonia esan duzunean, eta gaur, Xexilideunaren eguna izan ikusten harmonia musikalarekin ari zinela. Ez. Eta, esan duzu, ia 10. Bai, noski, hor, 10 urte horietan euskanak jaso, liburu hau berez, etorri da beka bat lortu nuelako. Nik enuen buruan nola argitaratzea edo, eta hori ere gustatzen zaite esatea, ematen du idazleak azaltzen garena, idazteko denbora bagenu bezala, eta hontan arituko bagina bezala beti, nik ez daukat idazteko denborarik, lan hain behar dut, eta liburu atera azkenean, ez nekin lan eukiko nun bai, lagun batek linka bidali, beka eskatu eman, eta orain idatzi behar dut liburu bat, osorik. Hori, hartu neukana, eta gero, hori, esan dunan autonomoak izatearena ere, saiatu naiz, hori, ipuiak osoak izaten, eta zegoen baten bat, sartu daiteke ingurukoek sostengatzen dute, ez, fuera. Horregatik, edo errepikatzen zelako, agian figuraren bagaiegi, edo ahots bakarra izatean gainera, beldurra edo da, kontua monotonoa izatea, edo gauzak asko errepikatzea. Orduan, alegindu nahi aniztasuna edo beste modu batzuta bilatzen. Eta, kendutako ipui horrek agian pixka bat redundantea zen, orduan. Beraz, ez dugu ikusiko etorkizunean beste nun bait. Sentitzen dugu, ez dugu maitea. A jolly, jolly holiday with you. Bide batez entzulari esango diogu, bihurguneko nasan agertzen diren abestiekin
egin dugula abesti zerrenda, eta liburua irakurri aurretik edo irakurri ondoren edo irakurtzen aritzaren bitartean, gaitasun hori balin badaukazu, jarri dezakezu bilatu bihurguneko nasa eta agertuko da. Zuek oso zaretire irakurleak, nik pixkaxeagoa naiz gauza egiten, musikarekin irakurtzen duzue? Literatura? Irakur nezake instrumentalarekin. Ez dut egiten ezakatuitura, baina ikasi ere ala iten dut. Nik bai. Instrumentalarekin, Eta zuku xue? Ni batzutan, garraio publikoan asko irakurtzen dut, eta hor ez dut kaskorik eta eramaten. Baina etxean baldin manago, bai. Nik lehen egiten nuen barkatu, eta oraindik abesti batzuk badaude, liburu batzuen zatitxo batzuk ekartzen dizkiatenak burura. Ai, zoragarria da hori. Bai, baina abesti horrek ja ez du evoluziorik, abesti hori datu da dagoeneko zure momentu batean, barkatu isen moztu zaitu da. Ze ona esan duzuena kantena eta horla, nik uste gaur egun edo ni behintzat idazten dut pentsatzen irakurrak internet daukala. Ez da lehen bezala edo, aipu bat edo jartzen duzunean, ostra, hau, jakingo, bueno, bilatuko du. Erresa da, edo abestiekin berdin, bilatuko du, erresa da. Bira, jarri baldin badituzu, primera. Bai, bihurguneko nasa, bigarren kafea. Goiuri ez eizak sortu da. Atsegin dut bat dauka Goiuri. Nerea? Ez bigarren kafearen. Bueno, ez nerea. Bia zeondo. Con la cosa, c'est lui pour moi. Ba, esan dezu, irakurlak internet ontoan duela, irakurtzen duela, eta agian horregatik daude hainbeste erreferentzia, eta nik galdetu nahi nizun, ze ikusi ditut telebistarekin erlazionatutako erreferentzia asko daudela. Olivia Benson detektibea, Ahora Caigo lehiaketa, Got Talent, pelikulak ere, baita ere, Kill Bill, oso telebista zalea zara? Bueno, ez dakit oso zalea, baina hor dago, bai, eta bai nahita dagoela, referentzia batzuk izatea oso mainstream edo oso egunerokoak. Liburuaren tonuak ere, tonua hori izatea nahi nuelako. Ez, 3. bueltan etortzen zaizun erreferentzia edo lehenengo kolpean etortzen zaizuna. Telebista ez dena ere Mary Poppins, ez da olako, edo Jane Mansfield, ez dira hola pertsonaia kult, dira hori aipu mainstreamak. Eta baina bai, telebista eta referentziak horretarako ere badira, tonu bat ezartzen duzu, Olivia Benson esan, edo Telecinco-ko tertulia roxa bat, edo irudi bat, sentsazio bat, simbolo bat etortzen zaigu denei, orduan. Da, zerbait gehiago esateko modu bat, eta hori internet ondoan eukita, erresa. Bai, nik ahora kaigo interneten konsultatu dari izan dut, eta kontatu naiz nahiko... Bai, ikusietenen irudia Arturo Balsa, ez? Hori da. Hori inoiz ikusi dut, baina ahora kaigorekin, neon, como, epa. Baina utxaran... Ahora kaigo ez da aipatzen liburuan, Claro. Bai, dago supermerkatuko hilaran, eskale ematen ari da dirua, eta hau lehiaketa bada, eta orain lurra irikiko da, eta erori egingo da. Baina ahora kaigo zenez, zeus berdina gertatu zaigula, hori irakurri, eta saio hori etorri zaigu. Bai, hori eukiko, ez dakit, baina bai, hori eukiko nuen buruan, edo hori gertatzen den, ez dakit badagoen beste lehiaketaren bat hori itzen duzena. Ez dut uste. Bai, hori izango zen orduan, bai. Nere amonak esatezun, hiltzen, nere amona, baina beak esatezun, arratsaldetan gustatzen zitzaion lehiaketa hori, baina etzekin nola izena zuen. Eta orduan, esatezun, ja, bere azkeneko urtetan, telebistarekin eta mandoarekin eta jarazak zituen, orduan, inguruko eskatzen ziren jartzeko. Eta esatezun, jarriazu, ez asmatuta zuloa. Ez asmatuta zuloa. Eta lehenengo alizea, amona esatezu, ez asmatuta, zuloa. Hau zan. Eta hau zan. Ze ona. Hau zan, bai. Ja, anekdotatxo hau kontatu ondoren pixkat beste berriro seriotasunera. Hausnartzeko ateak zabaltzen dizkigu liburuak, baina niri behintzat iruditu zait, ez dakit, irakurlea ez dela epaitua sentitzen. Ez dela denbora guztian gaizkiari zara, arrazista zara, matxista zara, edo horrela. Eta irakurri diot norbaiti. Gai moralak latzen dituela, baina ez dela moralista. Eta zatitxo bat irakurriko dugu adibidez.
Ilarako guztiak ohartu ziren, bera izan ezik, aurrean zuen gizona zera zela, zikina. Ez, tira, etzen hori, baita ere, baina batez ere zera zen, hain gertu ez jartzeko norbait. Argazki reportaje batean ikustekoan, New York Timesen, ez berez ez dago ondo hori esatea, ba ez, zera zen eskalea. A veces por todo, aunque nunca me falles. A veces Eta irakurlea itzutotela. de nadie. A veces te juro de veras. Urduri jarri niz, onarpen bat egingo izuet, kantu hau ikaragarri maite dut. Solo es eso, vivir, solo es eso, porque es tan difícil. Cuando nadie me ve, puede ser o no ser. Pentsa zenbateraino, erosi nuen Alejandro Sanzen disko honen piano liburu bat, harmonia guztiekin, melodia guztiekin, intro guztiekin, gero ikasi gutxi ikasi nuen, baina erosi nuen liburua. Ba hori egia da, Madrileko metroan neska batek abesten zuen abestia hau, izugarri ondo. Bai. Eta esan duzuna epaitua sentitzearena, gogoetarena, eta horrela, nik uste dut, azkenean hor nire kontraesanak direla. Orduan, norbait epaitzekotan, lur bera da, denbora guztia bere burua, bere klasea, bere taldea, bere ekipoa, edo ez dakit nola esan, epaitzen, edo rebisatzen, edo kritikatzen ari dena. Posten naiz irakurlea ez ba, intentzioa ez da hori, ez inundik inora. Ez da herrita bat, edo ez da, hau gaizki egiten duzu, ez. Horrelakoak gara batzuetan, edo lurrek dauka kontraesan hori, denbora guztian, kontraesan asko, eta bereak dira. Baina hori zoragarria da, ze niri gertatu zait, gauza askorekin identifikatuta sentitu naizela. Eta agian askotan, ez ditugu ozen esaten, ez da, ez dakit, lotxean gatik edo horrela, ez dakit badoa kaletik eta horari zaizkio, gobernuz kanpoko erakundeko jendea sinadura eske, edo laguntza eske, eta momentu batean sentitzen da, ez, deseroso, eta nik uste dut hori askori gertatu zaigula, niri gertatu izan zait, eta badakit lan ona egiten ari direla, baino, sentitzen duzu batzuetan, ze astuna hau, eta liburu irakurtzen, horrelakoak topatzen dituzu, edo Inigok irakurri duena, ez? Lehenengo hitza agian zikina etortzen zaizu, baino ez da zikina, hitza eskalea da, eta kontraesan horiek, eta oso ondo dago, ze hausnartzera bultzatzen zaitu, baino hori, esan dugun bezala, ez atalaia moral batetik. Bai, gainera, uste dut, eta ipuia horregatik gustatzen zaidala ere, dauzkagu diskurso handi asko, sinisten ditugunak, eta aldeen, eta hori guzti, baina hori aragitzen da, edo gauzatzen da, gero banaka pertsona oso ahuletan. Eta hori nola eramaten duzu aurrera, nola egiten duzu zure egunerokoan, oso zaila da. Hor gurutzatzen dira, zure diskursoa momentu hortan gertatzen ari zaizuna, arau handi hori gainean daukazuna, eta zaila da, beti nola da bat, koherentea. Eta moralak ere zerikusia dauka hortan. Zu izan zaitezke feminista, baina gero funtzionatu behar duzu gizarte batean matxista. Orduan, hor zer da txintxoa, zer da gaiztoa, noiz ari zara ondo, noiz ari zara gaizki. Neri pertsonalki oso zailak iruditzen zaizkidan galderak dira. Bueno, eta horretarako literatura ere. Eta esan duzunerako, normalean esango ez genituzkeen gauzak esateko. Ze literaturak ia zer jasaten du. Eraman dezakezu muturrera ideia bat, benetako kalteak sortu gabe edo... Eta esan dut identifikatua sentitu nahi zela, eta hemen badago pasarte bat zoragarri iruditu zaidana, zonekin benetan oso identifikatua sentitu naiz, eta... Lotxatu iten naiz, Baina baimena ematen didazu irakurtzeko. Guardia guztiz jaitxia nuen 17 urte nituenerako. Adin horretarako nahikoa taberna ibili badituzu, gizonen portaera primarioei buruzko ikastaro trinkoena egin duzu. Ados, masterra. Tabernez kanpoko mundu antzezturako ere baliagarria. Ikastaroa 90ko hamarkadako Hernaniko sagardotegi garaian bazen puntako aditua zara. Segundo gutxiko errore marginaz asma dezakezu guapatik zorrarako bilakaera, eta horrek nolabaiteko segurtasun kontrol sentsazioa sortzen du. Bum!
Hoi, eozin emakumek ulertze du, tabernetan ibili baldin bada, ez? Horregatik, iruditzen zait, zoragarria. Eta bereziki zoragarria, aipatu guentxe irakurritakoa, ze, ez diot inori entzun, baino egia da, jakiteak kontrol sentsazio ematen dizula. Eta gerturatzen zaizu gizon bat, eta aurpegian nabaritzen diozu, eta badakizu, badatorrela agian guapa bat, eta herrieta egiten badiot, badakit guapatik zorrara pasako dela, eta hori jakiteak... Eskizkera biktima gaixo batzukola, ez biktima lista gara. Esan, bai, eta batzutan, ez, bueno, hori igual ez da liburukoa, baina sorpresa hori idiota honen biktima izango naiz. Esan... Bai. Guztiz ados. Eta badakizu, baina orain hau esango du, eta orain hau, eta gero beste hau. Eta, bai, eta ipui horretan badago zalantza hori, beldurra sartu nahi izan didate, bale, beldurraz libratu naiz, baina agian euki beharko nuke. Ze hori, zorra hori ezakizu gero, ze forma hartuko duen, eta tontoa izango da, baina agian indar gehiago daukani baina, ezakit. Bueno, eta gero emakumeek daukagun ezintasun hau, despentes labana ere horregatik aipatzen da, guk erabiltzeko indarra edo guk arma bat baldin badaukagu guk erabiltzeko, ez? Beldurra sentituko dugu besteak erabiltzea gure arma. Baina, hori, horre ere kontra esan hori, beldurra galdu dut, ni listagoa nahi, baina beldurra auki behar nuke, baina ez, baina zer, hori, diskursoa gauzatzen danean, momentu oso konkreto batean, zu bakarrik zaude, eta zer da egokia, zer da heroia izatea, zer da epikoa, epikak non daukalekua, epikarako publikoa behar duzu, epika ridikulu bihurtzen da berehala, gaina hori ere nahi nuen, erridikulua arrisku moduan bizi dugu beti, eta berez, araua betetze ez duen edozein ahalduntzen den momentu hortan erridikulua egiten du beti. Orduan, agian erridikulua da errebindikatu behar dugun zerbait, erridikulua egitea. Eta hortarako ausardia handia behar da. Ze erridikulua egiten eustea, bakarrik zaudenean ez dakit zenbat begiraren aurrean, oso zaila. Eta uste dut lur kontraesan hortan da bilela denbora guztian. Erridikulo hori aldarrikatu nahian edo izan nahian erridikulo hori, baina ausardiarik ez horretarako edo posibilidaderik ez, lana galdu ezakezu, edo ezakizu gertatu daiteke. Baina bai. Aldarrikatu ezagun erridikuloa. Eta amezu bat. Ez garela tentelak, Hori da, batez ere. Ez gara biktima inozuak biktimalista gara oso titularrona da. Duela 10 urte, 2011an argitaratu zenuen Mea Culpa. Hori izan zen zure lehendabiziko novela, protagonistak Lur izena zuen. Nora latu da gehiago, Lur edo Uxue? Biok. Biok gutxi eta biok asko. Bai, Mea Culpa agian ez da nire... Agian, deseriosoen sentitu naizen lana novela delako. Zan, nik itzuli naiz etxera, edo ipuiak dira nire etxea, alde horretik. Bai. Irakurri genuen ordenagailuan beti duzula ipuinak izeneko karpeta bat. Bai, beti, idatzi beti egiten duzu, gero kontua, bueno, eta gezurra ere idazten duen niretzako ez. Beti idazten duzu norbait entzat, edo bai, etxean, naiz jakin ez duzu argitaratuko, irakurle bat daukazu buruan, edo idazten duzulako baita ere, edo nik, konplizitate bila. Inguruan aurkitzen ez dituzun konplizitateak, edo ingurukoei agertu naiz, erakutsi nahi ez dizkiezun zure alde batzuk, idazten duzunean, bilatzen duzu, esan nuen, ez dakizu noiz, ez dakizu non dagoen norbait ulertuko duena idazten ari zarena. Eta beti ari zara beti ari naiz idazten, baina beti dira ipuiak. Horregatik, Mea Culpa agian izan da fortzatuena edo alde horretatik. Hemen duzue, Bihurguneko nasa, Susak argitaratua, bide batez, azala oso polita da. Bai, gantzarainena da. Bai, gainera, niri gehien gustatzen zaidana eukitzea eten hori, burua, eta gero beste burua goian, tentsioa sortzen dio irudiari, bai. Joan zuen liburu hori da. Joan zuen liburu dendetara, eta hor duzue, irakurtzeko oso erraza da, baina ez simplea delako edukiz, ez dakit, ipuin motxok direlako, eta
eta oso interesgarria delako. Beraz, badakizu, korri. Zuen dendetara, edo, dagoeneko sortu baduzue, zuen buruarekin sortzen diren WhatsApp talde horietako bat, Durangoko egin beharrak, Durangoko erosketak, Durangorako zerrenda, gehitu dezakezue, sus argitaletxak Durangon kokatuko du pentsatzen dut, ezta? Bai, ibiliko da. Eta gainera, azalarena esan duenez, liburu ez bazaizue gustatzen, azala daukazue. Kantu hau betzegoen playlistean, hau saioa amaitzeko aukeratu dugun kantua da, baina deskubrimendu txiki bat egin dut gaur goizean, egin didate. Maitatzea nahiago, enekora, eta hemen nahazten dira gauza asko. Ez dut euki denbora ondo aztartzeko, baina nik izango hor sitar bat badagoela flamenkorako joera, badagoela... Sintoniza dezagun elkar Zaletatik oro eta hona zara Bihotzetik azalera Aldatzeko behar etengabe honetan Aldatzeko behar etengabe honetan Aldatzeko behar Jazz koloreak, instrumentu tradizionalak, modernoagoak, eta mezu bat oso politia dena gaurko saioa amaitzeko. Maitatzea nahiago. Uxua, Paula Zan, mila esker. Zuei, eskerrik asko. Gure horbiltzeagatik. Eta zuri, goiuri, bihar arte. Bihar arte. Katar horrek, albietzen maizu. Oi. Betia bazu. Nekatzen naiz hitz egiterakoan. Amaia Resende. Astelenero. Datorren astelen arte. Noski baiet. Izan ondo, eta zoi entzule, plazar baduzue bihar, arratsaleko 4etan hemen izango gara, bigarren kafearen sintonian gauza guari kontatzeko. Matriusken inguruan hariko gara. Edo Matriusken atzean iskutatzen diren historio ederrekin, zinemaldiarekin egingo dugu bat, egingo dugu musikarekin ere bat, Jose Rasenperena eta Peter Ansorena izango direlako gurean, euren lan berria aurkezteko, eta Unai Elordi ere bihar gurean izango dugu. Goiuri, oraindik ez zidu kontatu teknologiaren alorretan segirotan ibiliko garen, baina. Nik badakit. Badakizu? Bai. Ela mate esatu bezala, corriendo van a misa los que van tarde. Hala, arratsaldean guztioi eta bihar arte izan ondo da, jo. Galdu naiteke, baina gaur ere maitatzea. Maitatzea nahiago. Keep calm and bigarren kafea.